kontzertu bat egin nuen eta izoiekin, idatzi nituen izoiekin, hasi nintzen jostaketan bezala, eta egin nituen boskanta. Pasazen urte bete, pasazen urte terdi, eta alabak ematen zituen, alabak hartzen zituen nolabaiteko kontzertuetako deiak. Eta egun batean, kontzertu zerrenda bat aurkeztu zidan desan zidan. Jakin nahi dute zertan zaren. Azteko asboi baduzu nola ez. Piskar, ataka baten sartu nion eta gordun esan nion. Bueno, esaiezu baietz, nolabait hasi berko duguta. Nolabait hori buruan halako malda baten moduan gelditu zitzegan, maldan gora hasi nintzen. Erabaki nuen 60 urteko kantagintzari amaiera ematea. Orainak ez beste zer, nau ezagutzen. Orainak ez beste zer, nau ezagutzen. Herriko neska txamaite, hauz kolorez zaitu kaulaztantzen. Inu bazu aitzan, ahasatu aitzan, salbagaitzan, inu bazu aitzan. Ezkaia maite, atzo goizean ikusi zindudan, soineko xuriz jantzi, buruan orlegi bihotzean zuan. Entzara inoiz, bakar joango, ninoz nondo bazuran nasaltzan. Zure berri